Euskal Errepublikaren proklamazioa ospatzeko bildu gara hemen. Imaginatzen duzue hala balitz? Imagina dezakegu une batez zen olako Euskal Errepublika eraikiko genuken? Imagina dezagun zapalkuntzari gabeko Euskal Herria. Lan harremanetan langileen eskubideak lehenetsiko diren Euskal Herri bat. Sexuen arteko botere harremana gaindituko duen jendarte bat. Ez sexu, ez jatorri, ez orientazio, ez inungo arrazoiarengatik bereizkeria pairatu behar izatea. Imagina dezagun sistema bat herritar orori zaindua izateko eskubidea bermatuko diona, eta era berean inorrek zaintza lanetara behartuko duena. Imagina dezagun herritarron behar izan oro kubrituko duen sistema soziala. Imagina dezagun maila guztietako prekarietatea gainditzeko bitartekoak dituen estatu bat. Imagina dezagun pentsio duinak bermatuko dituen sistema. Imagina dezagun bere etorkizuna imagina dezakeen gazteria. Imagina euskaraz mintzo den herria. Imagina preso eta ieslari politikori gabeko Euskal Herri bat. Horrela imaginatu du ezker abertzaleak bere hastapenetik Euskal Herria. Zapalkuntzari gabeko herria. Gizon eta emakume librez osatutako herri bat. Horrela imaginatu zuten, orain dela mende erdi baino gehiago antolatzea erabaki zuten gazte guzti horiek. Eta iparra berdinen jarraitzen du izaten. Badakigu nora heldu nahi dugun, baina ezin imaginarioan geratu noski. Gure proiektuarengana hurbiltzen gaituen bidea zehaztu eta urrats praktikoak ematean dago gakoa. Hori izan da beti askapen prozesuaren gakoa. Bidea marraztu eta urrats praktikoak. Bidea berrikusi eta urrats praktikoak. Bidea zuzendu eta urrats praktikoak. Bidea marraztu. Eta horrela ekarri dugu Euskal Herria egun dagoen bidegurutzera. Ziklo bat itxi eta aro berri batean gaude. Ez da txikia orain arte ibilitakoaren ondorioz lortutakoa. Errazago imaginatzen dugu gaur egun Euskal Herria. Herriaren gehiengoa dago erabakitze eskubidearen alde. Beraz, urrats berriak emateko baldintza hobeetan gaude egun. Eta orain, inoiz baino gehiago, herriarekin egin beharreko bidea dugu onokoa. Jakin, badakigulako, ez Parisetik, ez Madriletik, ez zaizkigula herri honek behar dituen aldaketak etorriko. Handik ekar ditzakegunak herriaren lorpenak izango dira. Iragarritako presoen mugimendua daukagu honen adibide argia. Edo norbaitek pentsatzen aldu egoera sostenga ezina bilakatuko ez bazitzaion, edo bere kalkulo eta interes propioengatik ez balitz PSOEk urratsik emango zuenik. Norbaitek sinistu dezake Estatu Espainola demokratizatzeko aukera dagoenik? Bertatik aldaketa estrukturala etorriko dela gure behar hoietarako. Guk ezetz uste dugu, beraz ez dago bertan gure iparra. Euskal Herrian dugu guk iparra, eta herria dugu giltza. Eta hemen ere, herriaren aktibazioa izango da eragile politikoak urrats praktikoetara eramateko berme bakarra. PNV bi bandetara jokatzen duen trebezi horretatik ateratzeko. Edo Podemos hitzetatik ekintzetara ekartzeko, edo Nafarroan abiatutako aldaketa bururaino gauzatzeko. Herria dugu paperean jasotzen diren akordio horiek praktikara eramateko berma bakarra. Ez baitago akordio politiko eraginkorrik, ez baitago aldaketa errealik herriaren babesi gabekoa. Herriaren borondatea dugu oinarri. Eta azken ikasturte honetan, soberan demostratu du euskal jendarteak bere borondatea agertzeko daukan gaitasun mobilizatzailea. Udazkenean milaka herritar mugitu ziran Pariserat euskal preso politikoen eskubideen alde.
Martxoaren 8an metatutako indarra ekimen berrietarako energia bilakatu zaigu. Pentsiodunen borrokaren eredugarritasuna, benetako justizia aldarrikatzeko uholdeak, bai Altsasuko gazteen kasuan edota indarkeria matxistaren kasuetan ere. Erabakitze eskubidearen aldeko gizakatea, eta datorren ikasturtean berriak ere, Euskaladlia, Korrika, orain presoak dinamika eta abar. Beraz, arrazoiak soberan ditugu Euskal Errepublika baten beharra aldarrikatzeko. Arrazoiak baino beharra daukagu. Beharra erabakitze eskubidea aldarrikatzetik gauzatzeko. Beharra denaz erabakitzeko. Beharra gaitasun mobilizatzaile guzti hori gaitasun eraikitzailea bilakatzeko. Beharra herri prozesu bat eraikitzeko, instituzioetatik zein eremu anitzetatik. Beharra herri borondatea agertu eta erabakiak gure esku hartzeko. Finean, beharra herri honen borondatea oinarri guztion Euskal Errepublika eraikitzeko. Gora Euskal Errepublika! Gora Euskal Errepublika!